Ahí va la hostia, un gato nadie, Beno, B-Channel, entzutenean. B-Channel, formatzen. Eta hemen gurekin, tokiko suhiltzaile burua. Tximel, abeltzain, gasto altzatzaile, erlezain, eisterraita, segalari, eta suhiltzaile buru ere bai. Gaur gau gogorra, Gabon. Bai, Gabon. Beno, galdetu egin beharko duzu, ze pasada ba? Ez egit, atean egon, bola egiten, gazta lotarerotan, da telefonua. Gaztaitxereko Panamari, entran zugaz zegoela eta etortzeko. Hauetik egartik pasara erretu ikultu eta aztiak egitu gara neuken da haitxekin ditut, da etorri naiz. Eta hemen txe, zuga izagin nahi ere. Beno, igual dira, bueno, dago, entzat. Alde igual dira. Beno. Eta, zein daude badot barruan? Ez dakit seguru haindik, baina garrero zailan arabera, amonate jo ba. Atxe eta ama oiaskoa barintzen, mexikan zantzita. Eta hori kanker. Gure asko inkonstientia. Bai, inkonstiente asko dago gure egin. Bai. Bueno. Eta, nola izan da zua edo? Ez dakit seguru. Baina idua posibilitate daude bainoak erakaztu estudiua egin behar zatik. Lehenengoa, Sameliko Elixio beran batzuk erratzikuna eta pixka zua zabatu zeiola. Eta Eliza pixka zabatu zeiola. Biarengoa gero ikusio eta zer esan diete hoxi buru erazote zeon barran da
Puro peligrosua. Oso peligrosua eta zua tiratzeatutean. Beste izan dike, Pontiako Rosak, zera San Cristi kandela piztu eta kortina zua hartu duten. Kandela Lucia. Oso kandela Lucia. Bueno, mintzat. Egual dira aldeadekoa da, eta eskerrako. Bueno, gane seiko dugu. Bai, honezke gabona eta hilo Jaudi txanen zuzenian, informatzen nahi da, Bai. Eskerrako eta igual. Botata, atea dana! Bizioteria. Ikaindu bakarrik, guztiez. Baina atea, Ez aizarreko bintzat. Nesta mala junta. Hostia da. Hasite gogorratatik ez da bizitaria. Oine, falta izango dio du. Venga, oña, Oscar! Erego, ayúdala! Ok, desbroza ahora aquí para llevar biscuit. Hacha de hacha. Balguiao! Amona bine gaur ikusten. Kafiatzen egiteko dira. ¿Qué venías, que esbanáis? Desrespeto. Tximel, ira zigerko baina. Hala, bakar nomatu da. Ik azkar, behik guare izango, Bastante. Bueno, igual diría la del Guadalupe. Pero no va. Y tu tía que no te realizamos, Bueno. Bueno, Chimel, ¿listos? Ay, vale, yo. Errezakan derecho horretzen, baitaren seiniaren izenia hemen. Beno, eta espiritu santu banundek. Hainbeste dut bota teitxo indek. Eta eskerran muñekoaren txarri zara, restoran nire txon itxuan. Nire tximen bezala egeri malo. Muñeko politiara. Bueno, ez gaizki pintxatu ebe esplikazio bagonek. Festa horretik ez da zuen jakingo baino, amabekin alaportu ziren. Eta baina izan diru gutxi hori, gaztiek etortzen. Lan baten parrandaen, deian lo. Da, hauxe garri horako bat, nahi nintzen, hautsak nintzen, itango polbu. Hau da amabekin jamin. Baina amabekin jamin. Izango ez da, ez da zuzen hondik ekin hola.
Beno. Egualdik alde-aldeko edo eta eskerak horrek. Bai, aspaldin, elizaren notatzea, ebi gutxi teula egiten, jende gutxi etortzea. Atxai, eusten etortare. Bueno, ni banua, Lehortzea, No grabes, hau ez grabatu, Haundi Channel. Dana grabatu ez. Baina, Haundi Channel, informatzen. Tximelo, noazazte bai? Neko lan arbolian katu bagatu benda inota gitxizunita. Zetinit, zapinio. Beno, Haundi Channel ere area jumarko du ba. Haundi Channel informatzen, zintzenean. Txarratea.